Lanera doazela poz-pozik. Eta Urantzaia, aia, Urantzaia deitu eta hor auzkotzen diren, korrikan batzuk, lastan batzuk, aia, grafiteroek, zeriduarekin ez egiten dute, Aitona doa, Erizan eta Merituekin, Onda hori Erizainak, Merituak, grafiteroek ies egingo dute, zeriduak eta bat arrakatu dute, eta biak. Aitona doa, bete bezala, pasoa, Erizainak, Merituak, Aitona doa, hor egiten duzten ikastea, zerrandere eta agintariak dituzte, eta agintariak dituzte, zirritunak konpentzeko horpa mekanikariak,